Ez nau izutzen negu hurbilak. Hotzak poloetako itsasoa izozten duenean, izotz hausleek benetan zertarako dauden eginak erakusten dute. Hiru ezaugarrik egiten du ontzi bat izotz hausle. Kroskoaren formak, honen gogortasunak eta motoren potentziak. Formak ahalbidetzen du izotza ebaki, alboratu eta aurrera egitea. Gogortasuna, borroka horretan kroskoa ez hartatzeko. Krosko bikoitza, ia metro erdiko altzairu geruza batekin indartuta egon ohi da. Eta potentzia. Errusiarrek dituzte izotz hauslerik indartsuenak, motore atomikoekin. 75.000 zaldiko indarra eman dezakete motor horiek. Indar hori beharrezkoa da. Izotz geruza 5 metro ingurukoa denean, brankak ezin du jarraian ebaki. Orduan, gainean ipini eta pisuarekin puskatzen du. Batzuetan, atzera egin eta abiada hartuta. Eta 25.000 tona altxatu eta uretatik kanpora ateratzeko zaldi asko behar da. Tristea eta paradoxikoa ere bada, ahalmen ikaragarri hori poloetako izotza agurtu ahala lekuz kanpo gelditzea.